irekita baino, denda irekita dago. Aha. Denda tengera behatzitan irekiten dugu lauak arte. Lauak arte. Eta urte asko eramaten dituzu hemen? Denbora asko nik hemen daukela 45 años. Taberna irekitazen duzuen? Bai, irekitazen gaia. Koxin bari jan bezion. Ez dut zen. Nola hasi izango degoia? Zer da, familia? Torri ginen, nire eitea ama eta ni torri ginen. Eta ni, naparan erakuntzeko lakuntza nire herrian. Bai? Lakuntza arbizu, etxarrean naza atxote hori guzu. Bai? Hori da, bueno, osea, zugaten za ataundik eta portu goten da Lizarrozko eko gotu. Bai? Zera, jotan 6 kilometroa dago arbizuta lakuntza. Eta honea etorri zineten bizitzea? Bizitzea hartu ginen, zahar dute zerra. Zahar dute ia zen? Haro zena, goizotako zen hemen egon nagusia. Eta hiltzen da gio, Señor Inocentzia Artola zen behi agarrune, eta harreke zion traspasun hartu ginen. Aha. Eta orduan iriki zein zenuten bodegoia iriki? Ardo esatzeko. Ardua esatzeko. Baina duk eze ardo iztu. Guai boda da osa ardo, jorri gure gutxi jo zen da. Hemen jarri juzi rekuperatu arduena. Arduanak? Jarri juzi da, hemen juzi. Hemen ondu bat bietzen ja. Berrogeite, 6 urtea bazazpia ditu hemen. Eta ardua saltzen, eta gero ja, Ardu esatzen pixkanaka. Eta hemen saltzen ginen porroitik gilek. Zortzi meio izan ginen hemen. Zortzi, lako meiek. Eta torzen zen hemen, ordu bonezen noten hemen, bezala, jubilar doien zeaik noten, ordu ben torzen zen, taberna eta bizontzarrak eta. Tonu sortzen zen, hemen mei bakutzeten, lau boste bakutze behi porroitik gilek egoten zen hemen. Bai, eta gero pixkanaka, zeo zer jateko... Bai, bokadillo eta jatzen zen. Gurtze nahi ama, beste neskalatu dutzen ginen, nola nien hemen gukite hori jatzen ginen, asko jatzen ginen. Eta guain zuek jarraitu ez dute? Guai uetxi dut, guai nik jubilatu nintzen, nik lauro bi urte, mitut urten. Bueno, baino irikita dakazute, guain ikan. Maribel... Denda irikita da. Maribel irikitzen da, ne? Eta Maribel jubilatuko da, bai. Eta zein jarraitu behar du gero? Ba ez dakigu, semiak ez nahi dute. Ez dute nahi? Bat txinen uitzen dugu seme bat. Lau dokarru baino bakotzare lanian da. Bere lanaka. Eta zurak azute txinan? Txinan lako. Shanghai. Txinen, bai. Eta zein etortzen da honea? Zein? Honea, ni bakarin dago. Erostea? Bai, erostea. Donostikan eta... Jendezko etortzen da. Bai, pasaitarrak bakarrik ez? Ez, Iruñatik etortzen die, antxuan bila. Bai, Iruñatik? Bai, eta... Kanpotarrak. Eta, bai, jende asko etortzen da, kanpotik, Hemen jende gutxi da, herriko jende gutxi die. Eta lehen etortzen zienian... Itxasoko jendeak etortzen. Itxasoko jendia. Bai. Arrantzaliak eta hola... Arrantzaliak etortzen zien, hemengo arrantzale bajureko barko gutxi zauden hemen ez. Hemen goten zien, Nuestra Señora de la Hoz batkoa, dio besteat San Juan dara Santa Faustina, barkoa. Eta gio beste lertzundik gutzen zuen hemen bi barko bajura hola bajureko. Beste egeko denak alturako izaten zien hemen barko denak. Osea, goten zien, eta gio bakailagoako barko bai. Bino, kanpoko barko tortzen zen hori jo netzion portu igortu gongo gai bekela, eta tortzen zen honu tortzen zen denak. Hori jo denak. Angutxu gotortzen. Jo, zuzkede, guai ez da bajureko barko. Hori tortzen zen. Jo Santanderino, jo Gallego denak tortzen den, barko bete hori. 300 barko igor juntzen zen hemen, txiki betetik. Eta arrantzale guztiek honea tortzen ziren, ez da? Ze arrantzan ez daudenean, lurrian elkarrekin egoten dia ere, ez? Oke, egu mentzienak horatzen egin, atea zen hor duen biter zintzanoa, eta zen maizu hor biter hor txien da. Oike esatzen juzien da, egunien kaja baratzen egin. Joño. Bermean, odoi kristona, hola ateko eta hola. Probatzen, ez? Txesotit horretik, saltzen zubin gantxo, bestela, saldu be, hemen ez zubin saltzen askotan. Baina tortzen zien, demora txarra egiten duen da, honen tortzen zien. Zeatu oportuna da, pensatu zio saguna da. Eta tortzen zien honutz.
Hemen juntetzen ziren, dena juntetzen ziren galleguek, Santanderno, Asturiano getotzen ziren, batek berri beteko, batek, ez da herri den Asturianoi, zauden, hobei barko zauden herrietako, guai gutxi dago. Ja, bai. Eta ze saltzen dizute? Guk ardua. Guk oie. Denetik? Jateko dena die latazkoa. Latak. Antxua gehiena. Karo. Bonitore bai. Antxua asko saltzen da. Eta gio whisky. Piperrak eta... Piperrak. Whisky. Whisky zara, portera eta whisky zara du. Arrantzariak, Berotu behar duten nola baitu. Nik entzunaga leheno ez zutela uraik eramaten barkuan. Arrantzariak. Ura ez zutela. Bat ez zuri, baino... Garbitzeko. Dana ardua. Olako egualdiak Gaixuak. Tordo mutiko gazek eta nola jaten ziren, bakaliu eta nola jaten ziren. Bai, join. Beste hilabete txiatore gabe. Bai. Beste denbori txiatore gabe. Lotan, gutzen zitu bien kontsunak zeako maizeko ostokien katxarro egiten dite. Nik uzitutak, han lo, egiten zuen humedadi egiten, nik ez egin nola kontatzen zuen. Bai. Beste kasta bat. Ez dakit. Horre, gazek egiten zen, Baita. Orduan gehien sartzen zutena antxuak. Bai, antxuak. Latako antxuak, lata bonito. Kajoi denak. Eta nundik ekartzen dituzute, antxuak eta? Bai, ekartzen ditu zeitzen jadu herri horrek, aro. Fabrika dagoen aro, baina marka da Estella del Mar. Estella del Mar. Estella del Mar, baina nahu zilez, zeako da, Santoñako da, aro nezera. Askotan ondu iola fabrikek kanpoen aparrande behi, eta sekadero de bakaro de aparrande, osea, hemen da antxoen fabrikek, antxoen fabrikatzen lehen italiano izaten zen dena. Turrizien Sicilia, orte siciliano zen. Konservak behaiek inventatu zuten, ez da? Bai, tortzen zen bai. Denak hemen, denak zien italiano zen. Entonces, hemen hartzen duzu, por ejemplo, hemen, nola jartzen du hemen, hau da, Olasagasti da, marka, uste duzu hemen? Marko, Olasagasti, Naga euskaldune da, Olasagasti, baino, hemen jartzen izen mazu gazten du, conservas, espera, hemen jarriko, consumir antes de, distribuido por Olasagasti, no sé cuánto, baino, hemen jartzen du, ingredientes, espera, conservas Dentici, SL, uste duzu? Osea, Dentici zer emengo, hau nausila. Dentici. Hori da, Atuna. Eta bonito. Beste motriko noten da oso famatu izaten da bat, kalosero bilante esaten dut. Kalosero bilante, hori da, italiano, denak italiano. Bai, oso ondo. Eta gio, pues hemengo, jaizenak ekaziego, hasi zenien denak. Hori antxuak. Hau da. Hori eskosatzen. Aldatu indute, ez? Bai, lehen zien txuria. Eta guai jatzen du hemen dena, hemen deka kadurgida, 20 del 12 del 12 dena, behi. So goxuak ateatzen dira horiek. Osi, jo, holako atun, bonito, piperrak, azeitunak asko, azeitunak. Bolsan jartzen dugu xemari? Bolsan. Eta asko zaten da, eta gero taberna bateko eta bai. Tabernetako. Tabernetako jartzen du olako katxarro batzu. Garrafoiak. Taberna eta ere saltzen jo zute orduan. Bai. Bai, ardu edo, ematen du, eta jo saltzen du, pues ardu edo, osea, jartzen du, Osten junik eguele euno berronka jatak buketu harta año, pues dela jartzen du eta sartzen du, merke sartzen du. Ondo. Eta zuek hemen bizitu zeate eta nola bizitu ez dute hemengo bizitza, nola zertan aldatu dela? Hemengo bizitza? Bai. Hemen jende ordu diru asko, osea, diru asko manejatzen. Erratzero zen diru hemen. Oi, deskarra hozaten zen bakailuan garaian, ez? Eta baten zinen da behar izan, jo zinen hartzen zizun de fuera. Nei asko baten ziten apuntabaiz da, bagizun orduen harriten apuntetut, jo, hemen ezan sekunen nik uste apuntetut, jo, nik ez dut ezagata apuntetzen. Ez apuntatzen? Ez. Dirua barra nola zebilen. Hende diru bezek aien bai. Jo, no, ai ama.
Eta nahi zuenak diru buen zerbait jerotzu bat entzen hor muelle, eta deskarratzu, barko bat deskarratzeko bat entzu bion hon beste eta jazta. Eta jazta. Eozin mutiko gazte, eozinik. Baleka jo bai ganako gozek. Asko aldatu dira gauzak orduan, ez? Bizea, ez dekaia. Ez zer. Nahiko egiten duk, Bai ez. Jo, ez zenbatan. Nahi semegat zarrenak, nahi esatiten, permiso de conducir o carnet, eta abizu bolat. Nik sanion ez ez. Ose, emezortzi urte atatzen diba. Nahi zubenek jo kotxeegi ustekite ibiltzeko eta nien sanion ez ez. Eta bagizu egin zuen, handi 15 unia ora, eta zuen, batetzen bakalio deskaratzea batetzen, da liburuak ipatera zuen. Ara begira. Eta santziten, badekat, permiso. Permiso bakazu, nio kotxe egitu zuzutiko. Nio jende asko ateatzen zan, ez? Egunero, Egunero. Eta jende dutzen. Baina kutsi egotek egin jubune. Baso hori eta, 25 zentimo eta 30 da, berrobei. Jo hasi ginen 50 zentimoko gatzen, baina jo denbora asko pasatu. Eta jo pasatu ginen pesta bana bakutzea, eta huelga entzubien, ez zuen ez etortzen jende. Bai, egitan! Egon duzien, posto hori egunez huelga neon. Bai, Ba, ez zuten asko aguantatu. Ez ez. Hemengo jenteak hemen egoten zen, sare gilek eta bak, hemengo denak goten zen, hemengo asko zauden, dena Marisoldo, dena jente sare gilek zen. Eta jende Donostiatik etortzen zen, lania honuz. Ino zuek ordu asko ingo zenituzten hemen ere, ez? Ordu asko hemen lanien, ez? Egun osua, Goizien behatzit dirire izan ginen. Eta gote ginen, gobeko 10 año. 10 arte. Egun osua. Hemen bizi zinaten orduan. Bazkalduta dena hemen. Baina orduan gauza... Diferente zan bai. Ardo igual saltzen duen, litro bat ardo, iruktatzen ginen, 200 litro ardo egunien nola saltzen ginen, granel saltzen ginen. Baina oso gutxi erotzen zen. Jateo, jarrite zauden, zehatzuk ez txiken saldu gure bine gehiago, prezioen. Eta lertu eta jasatzen dizu bine, lan abia soitzen. Denak. Lan asko, bai. Eta itxeso bat entzinak erotzen zuen batzuk, patron de peskatoik erotzen zuen baino. Beste erotzen zuen hemen lana ente baino doble. Ente baino, han ez zuen gastatzen, paten batzak bat behiritu horrein entzuen zuen. Horrein entzuen. Bai. Ez zuen, ez torre lehen oso zeon bezala. Bai. Hemen kantino oten zen hor, kantino oten zen. Eta gio hemen, erditipuzu dute da, osea, bi aldeta da. Eta gio ditzeko eta gio oten zen, olo oten zen. Zer oten zen, soziala piño oten zen, oti arratzen oten zen, da, kaina berak iten. Hori, por ejemplo, da, Iruña, Pamploneko, Pamplona, Iruñeko kale bada, kale San Gregorio. Bai, ara. Gio hemen tekustatu zu, hemen daude, Euko pillo daude, ez duzu mena. Bai, joño. Hemen oten zen, Jose Antonio hemengo mutik bat oten zen, eta harrek entzituen, dena diferente dira. Bai, egun, Egun, bai, eta ne saltiten emitzitela beste egun dena diferente, zanion ez ez, eta gioa hiltzen da, adios, pena gehiten. Joño. Eta beha basek izkin korapilloie denak? Ez hautzen zituen? Bia zen profesor de nudos, hemengo, bai. En la escuela nautica, bai. Bai. Bia, segio aztira. Eta gazte hitzen, oso nazen motik. Ze polita. Ze polita. Bai. Bile bat diebek. Bile bat dakazute. Ara. Gure posgarria dira. Bai. Iruñan bizi dien. Bai. Ze politak. Oba, gizain dien, hemengo jendeok. Bai. Alkaina hoik, Tortzen dira pasaiara bisitan? Bai, igandero. Azkeneko programa urteko azkeneko hemen, zubien. Hemen nintzuten, bai, ikusi nun, bai. Ara ze polita. Zorti jezten jendia eta hemen, zerako, nematen zituen, neska bak izur nola ezaten zen remora bezala. Bai. Batelera. Bai.
torti arte, hemen daude, hemen ikusten dituztu, pues soldado, eta torti dituzten, eta San Juan aparatzen zien. Bai. Ze polita. Uno de los mejores. Estaba bestial. Lo mejor de la casa es suerte. ¿Qué más añoramos?